Bueno, bai, posibilidade bada, ez. Lehenago ere jolastuta nago, postu horretan, etzaite arraro egiten eta bueno, bai, posibilidade bada. Hortikan aurrera, ba bueno, entrenatzaileak erabaki gute ea beharrezkoa den edo ez, baina bueno, posibilidade hori barnean onda, ba ni ere ba preste egon nitzateke hor jolasteko. Bai, noski, azkenean lehenago ere esan ditut, ez. Lehenago jolastu duten postu bada, azkenean kontzeptuak erdi zelaitik ba bueno, zertxoet aldatzen dira, baina bueno, barneratuta dazkagun gauza batzu dira. Orduan ba bueno, ez litzateke arazorik egongo jolasteko. Ba, esan dit, ez. Azkenean zentral moduan ere beste partidua bezala da, ez. Baina bueno, ez Malaga izateatik edo Deportibo izateatik errezago edo zailago izan bar da. Partidu bakoitza azkenean ezberdin atera daiteke, baina bueno, hasieratik gan kontzentratu bate azkeo eta gauzak ondo inez, ba bueno, nik uste partidu bat eta ligela. Bai, nik uste martxo hona da makigula, 25 puntu, ba bueno, zifra polita da, baina bueno, zerbait gehiago bilatu nahi baldin badugu, ba beharrezkoa da, ba bueno, partidu mota hauek, etxeko partidua batez ere, irabaztea, eta lehen bultau, ba bueno, 28 puntukin bukatzea, ba bueno, gora behi da segitzeko.